Ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko etortzenetik, Zer moduz? Ondo? Ondo. Eseri lasai. Bai. Bueno, eguzkine, gaur joka partidua daukagun honetan, Realak Madrilen jokatzen duen egun honetan, zuk ze plan duzu, partidua ikusteko aukerarik bai? Ba, ez dauket aukeria. Ez? Ez, neuk entrenamentu dauket, entrenatzaile naiz. Ara. Bai, eta entrenamentu jarri deu. Zer profesionala, Ba, eta ze zorrotzak, Reala partidua dauka, baina ez, hemen entrenatu egin behar da. Bueno, atzo mutien ine entrenau ingenun, da gaurren eskanien entrenain berdeu, eta gero ikusikoet. Etxien lasai, bakarrik, mobilipe, Eta orduan zer emaitzi jakin gabe. Emaitzare jakin gabe Ez. ikusiko? Bai. Hori posible izango da? Bai. Posible izangoa. Bai. Belarriak ez talita joan beharko duzu etxera, Seguru. Ona. Aizu, eta nola ikusten duzu? Nola ikusten duzu gaurko partida, horrela, a priori? Zaile. Atletico Madrid talde handile da. Baina, nik uste Realak oinarte kopan ibilbide politia indula, Levanten kontra partido oso nahintzun batiz bat bigarren gue, eta, azkenien horrek zuri emozionalkira hunditze zaitu, ez? Eta berre emaitza ona lortze deun Madriden, eta hemen txartel hori lortze deun finaleako. Eta neskak jokalariak nola ikusten dituzu? Ba, nik behaien egoeran egongo baldin manitzen, nerviosango nitzen. Baina, azkenin esan detena, emozionalki Levante irabaztie aurra pausa handia izen zan, nik uste autoestimie lortuko zebela baitare, eta horrekin partio politxeite baldin mabe eta fase desberdinetan ondo aritze baie, nik uste emaitzona ekarriko bela. Nera Izagirre kapitainaren gidaritzapenean hortxe arituko dira, Madrilen denak jokatzen. Zin izango dira zure ustez gakoak, Madrilei gaina hartzeko gakoak? Ba, partiduek dauzken egoera desberdinetan sendo eta ondo eotie, nik uste toie dilagakuek. Azkenin 80 minutuko partidu baten fase asko pasatzeie. Nik uste gaur importantena defensiboki partido on bat iti dala, eta gero aurrien bi aurrelaiek egun ona baldin badauke be, golen bat eskuratzi etzan gaizki ongo. Bueno, bi aipatu dituzu, baina Amaiur Sarriegi, Jensen, Frantzi, zure herritar ere bai, ezta? Mirari Uria ere bai. Aukera ikusten diazu? Horma zuri gorri hori zeharkatzeko aukera? Nik uste baietz. Bai, nik uste baietz. Lehen esan deten berdine, Levanten aurka partido oso naintze den batiz bat etxian, bigarrengo zati hortan, eta gero Valentzien ere bai, eta nik uste bi aurrelaiek ratxan daudela, nerea beti da nerea, eta Amaiurrek lan handi jeiteu. Eta Mirarik ez dakit titular jokatzeko aukeri eukiko, baina bigarrengo zatien sartze bali burruki ipiniko jo, así que, gola eskuratze ben, da etxea emaitzonakin etortzeien. Naxari Altunak ere esan du, orain bolara honean dabiltzala, arratxa honean daudela aurrelariak, baina bestelako ere gertatzen dela, aukera asko sortzen dituztela, baina sartzea kosta ere egin izan zaion garaiak ere pasa dituela Realak, ezta? Bai, baina, oain bolada honei heldu dezaion, ez? Azkenin lehenokuek lehen geradien, ikusten Nataliak eta bere estafak lan ona egin debela eta egiten nahi diela, eta bolara hon horri heldu dezaion. Bueno, eta orain joango gara, atzera, ezta? Atetik hasi da, Helen Elete daukagu atean, eta ondoren Tejada ere hor dabil, Banegas ere hor dabil, azkeneko honek golak ere sartu ditu, tartean. Ez dakit, atzeko hori, defensiboki nola ikusten duzu? Ba, sendo, baina iruditzezat atzekuei importantzia emati ondo daola, baina aurrekuek ere defensiboki lan ona inberdebela atzekuek sufritzeko. Orduan hori garrantzitsua izatea, partido baten talde osue defensiboki ondo ibiltzia, eta gero atakien, lehen esan detena, asmatzie. Askotan esaten da, ezta, horrelako partidetan afizioa edo publikoa izaten dela 12. jokalaria. Hori ala da, garrantzitsua izaten da? Bai, oso garrantzitsua. Hori somatzen da? Bai, zelaien zaudela asko somatzen da. Da nik ez dut aukera hori euki, jende askokin partio bat jokatzeko aukera hori ez, gure afiziokin ez dut euki. Baina bai, notatzea. Pixket daudenien notatzea, asko daudenien ez dizut esango. Bueno, zuk etxean ikusiko duzu, baina zuk ere nolabait zure bultzada bidaliko diezu, ezta? Hombre, guztiz. Ni neskan aldena jokatzen hasi nitzenetiken, eta lehenuotik bai, hasi que ni realakin egon nahi seguru.
Bai, zureak internatzen ari zarenean burua izango duzu, hariko zara pentsatzen, orain zer ari otea gertatzen, nola ote dihoa, ez. Ni nerien zentrako naiz, Profesionala zara. Oso ondo, haizu eta profesionala hitza aipatu duzula, garapena, emakumeen futbolaren garapena, azken urte hobetan nola aipatu duzu, esan duzu, ez da zuk partidu jendetsuak jokatzeko aukerarik etzen nola izan, nola ikusten duzu orain kontua? Bueno, nik uste pixkanak aurrea guzela, oraindik falta da egiteko. Nik beti esan izen dut gizonan parea ez deula iritsi ber, porque gizonana iruditzezat beste mundu bat ez naona ados horrekin. Baina, bueno, bai pixkanaka pauso jun berdeula oain egiten egiana jarraitzen, eta pixkanaka danon laguntzikin hori zaitzen. Bueno, txuri urdin jarri gara, baina biharko partidagatik ere galdetuko izugu. Biharre atletikek jokatuko du Barcelonaren aurkari gogorra duela esan digute aurretik Naxerik eta Anek. Zuk zer diozu? Oso zaila dago? Oso zaila dago. Bai, oso zaila dago. Ni gustako zitzaiten derbi bat egotia, Reala Atletiken kontra, baina iruditzezat Barcelona oain dagoen egoera bai fizikoen da, bai futbolistikoki, beste mundu baten da hola. Bai estatu mailan, bai Europa mailan, nahi asko gustatzezaten talde bada, gustatzezat futbolistikoki nola jokatze ben, eta zaila dauke. Baina, bueno, zailek ez du izen behar imposiblia. Orduan, dana da kompetitzia, eta bi partiota gauza asko pasalaike. Urrezko baloiak ere hor daude, ezta? Barsan daude Bonmati eta Putellas, adibidez. Horrelako jokalariak aurrean izan behar dituzula jakiteak aurreko ordu horietan adibidez, defensari adibidez, ezta? Defensa bati. Ni pentsatuko nuke, niena izaterako pentsatuko nuke, ez. Horrek ere eragingo dio bati, ezta? Baina motivazio puntu bat emateu. Beldurra ere bai, Ke ba, beldurrez. Beldurrik ez, ezta? Beldurre indar negatibo bada. Eta hor positiboki pentsa berdezu partida aurretan. Nik Irenen kontra jokatzen nien Atletik entzeola, ni motivazio puntu batekin ikusten nun. Esaten nun, gaur Irenen kontra dauket, oso zaila dauket, badakit, baina, nik aldet eta saiauko naiz nire aldan onena ematen beha superatzeko. Bueno, zuke gaur kamiseta jantzi edo ez, baina bintzat txuri urdin jarriko zara Reala animatzeko, garai batean jokatzeko jaztan zinen txuri urdinez, 2010-2016 tarte horretan, nola gogoratzen dituzu garaiaiek? Bueno, niretzat gogorrak izen ziren. Bai, momentu eta egoera zaila handilek pasatzietoka zitzaiten, baina gero hazkuntza pertsonal bate izen zan. Nik pertsona bezala asko heldutu nintzen, egoera zailei aurre itietoka zitzaitelako oso gaztien itzela. Eta, oain egile da, beste puntu batetik ikusita esatezu, etzan hain zaile, ez? Baina momentu hortan, oso bizitzezu oso fuerte. Eta, nik futbola bizideten bezala eta garai hortan bizi nun bezala, gogorra intzitzaiten. Eta nire ingurun zeudenak etzeben ondo pasa. Baina, azkenin dana da aztie, eta gogorra izen zan, baina politia aldi beri. Horrek esan nahi du futbola zure kasuan bizitzarako ikasbide haundi bat, edo lezio haundi bat izan dela, ez da? Bai, guztiz. Eta hori kenduta baitare azkenien laguntasun haundile lortu nun, eta azkenin zaintza hori inok ez dizukentzen. Así que, bai, gorra eta politia aldi beri. Esan duzu, ez da, zure ingurukoek ere asko sufritu zutela zurekin batera, kasu honetan inguruko horiek gabe zer ditzateke jokalari bat? Nik uste oindik eta gauzak join berdiela inguruko igabe. Nik suertez famili bat eukidet beti apoiau nauna bai futbolien da bai nire hazkuntza pertsonalien, eta nik behai gabe ezingo nun aurreain, seguru nahi. Eta orain zu internatzaile paperetik zure, esan ezagun ikaslei edo zure gaztetxoei begiratzen diezunean, gauza horietaz askotan gogoratzen zara, empatizatzen duzu bereekin? Bai, guztiz. Nei azkenien futbolak horta lagundu dit baitare. Ni oain nahon papela ez da erresa. Eta eukidet aukerie nire entrenatzaile izen dienakin hitzeiteko, bat realeko batekin hitzein nun, eta gero nire herriko taldien eukinun beste batekin ebai, eta behaien lekuen oain jartzezea, ez? Lehen esatezen, ni entrenatzaile nahi zenien hau bestera batean gonuke, baina egiten oso zaile da, azkenian 20 pertsonan kargu zaude, eta danan guztu itie oso zaile da, eta nik nire neska izate jo, nik danan guztu ez detingo eta ez da hori nire nahi,
baina saiako naiz taldiei begira aldik eta ondo egiten eta nire honena ematen. Eguzkine, azkuntza horretan, bizitzako azkuntza horretan asko laguntzen dute tituluek. Eta zuk kopa garrantzitsu bat altxatu zenuen, Euskal Herriko kopa, atletiken aurka. Gainera, orentxeari gara ikusten argazkia behintzat hortxe ikusten dugu kopa ere, bai? Nola gogoratzen duzu? Partida hura, egun haiek? Jo, babitu urte asko pasadila, baina oso politia izen zan. Azkenin nire lehenengo titulu izen zan Realakin, esan baldin malaike titulua, Eta, pozik, lehen gogorazi dibe semifinaletako gola nik sartu nula, nintzen gogoratzen. Ainorgari sartutako, bai, bitu nintzen gogoratzen. Dakit, finalien pasie Marinai eman iola beak sartzeko. Eta zinen gogoratzen, hori gertatzen da, golak, hain gol garrantzitsuak aztea ere gertatzen da, Bai, nei bai, urte asko pasadia, Realin egon nitzenetik, da 2012an, bai, nintzen gogoratzen. Beste batzuk gogun dauzke, eta ikusteitu YouTubeen oindiken. Bai, ikusten dituz horretik? Bai, ikusi zen ditut, bai. Bai, Bai. Eta polita izango da hori, ez da? Momentu hortan ze sentiu nun. Askotan jartzen ez pentsatzen, bai, porque azkenien horiek goraztie nahi positiboki eragiteit. Momentu hortan bizi zenun hori goraztiek politxe izatea, eta bai. Esate baterako, ze gol edo ze jokaldi ikusten dituzu? Ikusi zen dut, nire kuarrilako etorri zien behin ikustea, guztu titular izen nintzen gutxi horietan, eta hor bi gol sartu nituen espainolen kontra, eta daude bilek YouTubeen, bai. Eta gero Realakin ez, baina beste gol bat dauket oso markau, eta hoi hartzunekin sartu nun, lehenengo mailan egon ginen hortan, eta geunden jetxi, eta azkenetako partio baten, 84 minutuen sartu nun, da nire golakin bukauzan partidu, irabazin genuen, eta, gero jetxin ginen, baina... Hori ere hor dago? Bai, badago. Hori ere ikusten duzu. Azken minutuko horiek handiak izango dira. Bai, nik uste ez detela inoiz bizi olako sentipen bat inoiz. Aizu, eta zu jokalari izan zinen garai horretan, baduzu zuretzat oso taldekide berezia izan zena edo markatu zintuen taldekideren bat? Bai, Maialen Zelaia eta Itziar Gaztearena. Izen zien Itziar oin jokatzen nahi da, lehenengo mailan jokatzen nahi da, Granadan. Eta laguntasun berezi bat emanun behakin, oindik mantentzetena, eta Maialenekin azkenien nire postu berdinen jokatzezun jokalai bat zan, niretzate referentzia handile zauken pertsona bat, eta ez ginen oso ondo maten, hasieran, dana dalakuatik, baina oain kriston laguntasun hona dakeu, aspalditiken asko zainduta alkar matxetze deuna, eta bai, hori... Bai, ondo ez eramatea, ulertzekoa da alde batetik ikusita, hainbeste, hain lehiakorra den kirol batean, postu berean dauden bi pertsona, batek jokatzen badu, besteak ez du jokatzen? Hori da. Hori nola eramaten da, hori oso zaila da. Zaila da, baina hori da zaintza, azkenien errespetu eta konpromesue taldiekiko uki berdezu, ez zure postun jokatzen pertsonakiko. Orduan zaila da, baina hori da entrenatzaile baten lana baita ere, eta bigarrengo entrenatzaile baten lana. Hori da ondo mantentzie eta ondo ematie. Eta agian orain entrenatzaile zarela gauza batzuk beste modu batera ere ikusten dituzu? Bai, guztiz. Ikuspegi asko aldatuko zitzaizun, ez da? Guztiz, bai, zenbait egoeratan, nik lehen jokalain itzela hau pentsatzen nun, eta baina entrenatzaile bezala beste hau ingo nuke, betire errespetu eta konpromeso hori eukilez taldikiko eta pertsona bakoitzekiko. Zuk Euskal Herriko Kopa irabaztea zer den badakizu, eta Realeko beste talde batek ikasi zuen 2019an zer den, zer sentitzen den erreginaren kopa bat irabaztea. 2019an izan zen, irudia ditugu, ikusitzagun Granadan, 2019an erreginaren kopa Realak. Polita. Bai, inbiri zanue. Bai, inbidia zanua, ez da? Bai. Gorputzean jartzen zaizu horrelako oioi bat, Bai. Eta esate baterako, gaur jokatu behar duten neskei, partida hasi horretik irudi hauek jartzea egokia litzateke? Niretzat bai. Bai?
niretzat motivazio aldetiken hau ikustie eta ikustie zea berdinen kontra, talde berdinen kontra. Neska hauek gai izentzila irabazteko eta oraindik jokatzen nahi dien neskak hor daudela baita ere, niretzat importantizimo zen. Azuk uste egingo zutela, behar bada egin dute. Ez dakit. Ideia hona baldin bada, bakarren bati okurrituko zitzaion. Pixka bat falta da oraindik partido hasteko. Maialen, guri okurritu baldin bazaigu, beste norbaiti ere okurrituko zitzaion. Bueno, edo ez, auskalo, Pentsatzen ez garela aurrenak izan, ez da? Bueno, bintzat egun handia izan zen, ez da? Eta historia, ez, egun horretan pauso historikoa egin zen, lehenbizikoa izan zelako, ez da? Horrek auspoa eman dezake pauso berriak emateko? Bai, guztiz. Emakumeen futbolari begira beti. Eta hori izen zen Realan kasuen guk gertu bizi zen deuna, baina Bartzelona historia egiten nahi da urtez urte. Espainiko selekzioa historia egiten nahi da, lehen urtin da urten. Nik uste neskan futbola badijula aurrea eta pose emateko horrek. Aizu, galdera bat, lehen egin dizudanaren harira, Atletico Madrileko neskei jarriko zenieke bideo hau? Agian mendeko gozea sortzeko edo ez? Bueno, izen laike. Nik neuken nion jarriko. Ez. Porque azkenin iruditzezat behaiek min puntu batetik bizideben egoera badala eta ez dela gustagarrile. Orduan, beste modu batera motivatuko. Hori izango zen behar da, garai bateko entrenatzaile batek egingo lukena, baina gaur egun pedagogia eta kontuan hartuta, behar da beste era batera egiten dira gauzak. Bueno, sorpresa, 2 edo 3 sorpresa ditugu zuretzat, beraz, altxako gara, eguzkine, eta horratzean goazen, lehenbizikoarekin hasiko gara, puntakoarekin. Nendako beste futbol zelai txiki bat, zuretzat prestatuta, eta hemen argazki bat. Bueno, gai berdinari buruz izketan jarraituko dugu, antzemango da. Eta 3, 2019ko koparen argazkia. Zein izan zen zure ustez gakoa, garaipen honen gakoa? Konpromesue, zaintza, taldekiko errespetue, nik uste Realak badauzkela balore horiek, eta hori dau. Azkenin, behaien artien sortu zen girue, sortu zen zaintza hori, bultzau zintun horta. Eta bai, egile esan emozionaiten hau ikustiek, zeni, bueno, nahi o ez nahi, honen parte txiki baten sentitzen naiz baita ere. Sentitzen zara, ez da? Bai, badao jendie alkarrekin jokaudetena eta pose emantzen. Azken finean, oneraino iritsi baldin badira lehendik egindako lanagatik izan da, eta lehendik egindako lan horretan zuere bazaude? Bai, horratik sentitzen dere baita ere pixkat. Eta nahi kriston posa eman zin, Sandra Ramajok kopie altxatzen ikustie, lehen esan esteten bezala behare badalako niretzat Realeko pieza fundamental bat, bai Reala representatzeulako eta niretzat pertsonalki pertsona importanti dalako baita ere, eta bai, pose mateita argazkio ikustik, da berra urten ikuste duen berriz. Hori da? Bai, badukazu esperantza, zure ustez errepikatu daiteke argazki hau? 5 urte eta gero? Bai. Horrea iritsi baldin maie, zerbaitatik da. Así que aukeri bada olako. Bai. Erki, bueno, ikusiko dugu beste sorpresa bat. Bai. Ea ba, zer dagoen honetan. Lehenikoetik nik ikusiten ditut. Bai, oso ondo. 1, 2, eta 3. Haupa! Hauzu zara? Bai, ni naiz. Atletico Madrilen aurka. Alaxe. Iepa, orduan ere etxai gogorra zen? Bai. Baina irazin genuen. Ara, hor geratzen da hori. Bai. Horregatik da argazki hona hau, ez da bereziki, ez? Bai, hombre, ez naiz oso favorezita hartetzen, baina bai. Gaina usten nire azkenen urti dala. Bai? Bai, 2006ko izengoa, pentsatzen, numeru batiken. Izentzalako azkenengo urti behatzilekin jokanuna. Zenbaki ezberdin asko izan dituzu? Bai, batzu bai. 3ekin hasi nintzen, aurrelai batentzat 3 pixket raru da. Bai. Eta behatzilekin bukaunun. Así que tartian egon ziren beste batzuk. Gogoratzen duzu azkenengo partida, Realarekin jokatu zenuen azkena? Bai, izentzan Kopan Larraina jokatzen, Bartzelonan kontra Madriden, uste izentzala ez nahi, seguru. Baina bai, azkenengo minututan erten nintzen, eta gogoratzen naiz bukaeran galdu ingenun, Bartzelona hundilen kontra. Eta bukaeran egin genuen zirkulo horrekin gogoratzen naiz, eta bai, negarrez egon nitzela akordatzen naiz, baina bai, momentu politia izentzan baitaren, nik erabakitako zerbait izentzalako. Bai, kasu horretan Realarekin amaitu zenuen, baina gero zure ibilbideak jarraitu zuen, jokalari bezana, Oiartzunera joan zinen, ezta? Bai, Oiartzunen egon nintzen lehenengo mailan urte bete, eta gero jetxin ginen, eta bigarrengo mailan erdi jeinun, ze gero lesionau nintzen ligamento gurutzatu epuzkaunun,
ja futbol profesionala aio esan hilo. Bai, normalean hori entzuten denean gurutze bat sortzen da, ezta? Bai, eta niretzat pixket pertsonalkire momentu ez oso ona izentzan, orduan erabaki nun futbolakin guztiz bukatzea. Eta neuk emozionalki eta pertsonalki rekuperau eta gero berriz lagun honakin hastia. Hor behar izan zenuen, gero entrenatzaile izaten hasi aurretik, behar izan zenuen tarte bat, pixka bat oxigenatzeko, burua garritzeko, ala segituan. Segitu nizen zan. Ez zenuen aukerarik izan agian, ezta? Ez nun nahi izen. Aukeri, igual eukitzi bat nauke, baina bai, azkenien nahi ez nahi nire bizile beti futbolakin oso lotuta egon da. Eta bai, alde batetik bestetik egon berra nauken, sentitzen une egon berra naukela niretzat horren importantidan entorno baten, orduan. Hasi nintzen bigarrengo entrenatzaile bezala Unai Urbizukin, eta horten lehenengo urtie da lehenengo entrenatzailena ona. Orduan, zure futboleko azken partida jokatu zenuen azkena izango zela jakin gabe? Ala gero jokatu zenuen gehiago? Ez, jokan itun gehiago, lagun honaken bai izen zan ja azkena jokaununa, ja erabakile hartuta, futbola guztiena, jokalai bezala, bai azkenengo partidua izen zan lehen gurtien. Zuren eske jarriko dizkiezu ez da YouTubeko gol horiek eta ez? Hori material hori aprobetxatu egin behar da? Motivazioa sortzeko? Ez, jartzezko bet behaienak, motibatzeko. Hori ere ondo dago. Ikasteko ez da? Hori da. Ederki. Bueno, zatoz, hementxe, azkenekoa, badago objektu txiki bat. Ea zer dagoen hemen. Ez gara oso originalak izango, Bat, bi, eta hiru. Haupa! Oso ondo. Oso ondo? Bai. Zer da Reala zuretzat? Talde bat baino gehiago pasatu dituzu? Bai, niretzat Reala erreferentzizko klub bat da. Lehen komentau duten bezala balore oso finkuek eta oso politek erakusteizkoena jokalai bakoitzei eta emakumiei. Eta nik uste hortan jokalaiei hori transmititzen badakile bela eta hortaz aparte emakume entrenatzaileei ere bai. Ez gaudela asko maila hontan eta bueno, behaiek laguntza hori eskaintze dut, eta niretzat Reala nire klube da. Lagun honak ere, bai? Bai. Lagun honak ere berezia izango da zuretzat, noski? Bai, herriko talde bat dalako, hor hasi nitzelako eta hor nagolako gain, así que bai. Bueno, esan digute, bale, gozen esantzera. Listo. Bai, guk ere entrenatzaileak ditugu. Guzkine. Bueno, ez dakizu nola. Batzuk goian, bestean bera. Bai, batzuk ikusitut. Bai, ez da ikusituzu batzuk, ez da? Bai, ikusituzu. Eta eskerrak entrenatzailea dauzkagun, bestela, bai. Baina ez dugu bukatu, kalera goaz, eta esango nuke badugula ez usteko, sorpresa bat, edo espero gabeko zerbait, zuretzat Joseba Olagarai izango da. Hor kalean, Joseba Olagarai, arratsaldeon. Arratsaldeon daizuela, Maialen Xavier eta Eguzkine, eta arratsaldeon, sorpresa hemen, zuretzat Eguzkine, Larraitz, Lukas, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldean Eguzki. Aupa, Larra. Eguzkine, nik aurkeztu behar nuen Larraitz, nortzen, baina behar da zuri utziko dizut, aurkeztuko diguzu, nor da Larraitz Lukas? Larraitz da Realeko kapitaine eta erreferentzidun pertsona bat. Niretzat eta egon dien danantzat. Eta Larraitz zuretzat, nor da Eguzkine? Bueno, azkenean Eguz fitxatu genuen jokalari oso osona, trebea, indartsua, aurrelaria, behar genuena gainera, eta golak sartu zituena Reala handiagoa egiteko. Bueno, egin zenuten handia bere garaian, orain Larraitz zuetzara jokalaria, irakaslea zara, bertzagoa zauden artean, eta gaur, arratsaldeko 7:00, ETV batek zuzenean emanen duen Erreginaren Koparen partida horretan, Real eta Atletico Madridin artean, hariko zara Naxari Altunarekin batera, erretransmisioa egiten. Naxari egon da platoan, azaldu dugu pixa zer egin behar duen, azalduko duzuzuk, nola egiten da erretransmisio bat, zer da gaur 7:00 eginen duzuena? Bueno, lehenengo 6:30, 6 eta 4 inguru gerturatu Miramunea, kasu hontan kanpoan jokatzen duelako Realak, han Naxari eta biok hitz egiten dugu, antolatzen dugu nolako solasaldia izango da, ze partidu agian espero dugun eta zer gertatuko dan agian atxeden aldian. Hortikan aurrera, bera erreferente gisa narratzaile eta nik paso ematen didanean aipatze ditut, nik ikusten ditudan jokaldia, nik ikusten ditudan gauza guztiak eta behintzat aditu lanean esaten diaten horretan parte hartu aldeten neurrian. Eguzkinik aipatu dugu lehen, partida gogorra izanen dela gaurkoa, behar da defentsan egonen dela sekretutako bat, aguantatze horretan, horrelako partidua espero behar dugu gaur? Bai, nik uste lehenengo defentsan talde osoak oso ondo moldatu behar duela bere jokoa, gainera Atletico Madrid indartsua, beraien etxean jokatuz esango nuke, beste puntu bat daukatela,
indartsuak oso, beraiek ere ofensiboki talde izugarria dira, defentsan lan ona eginez gero bere aukerak izango dituzte, itzuliko partidu horretara behintzat bizirik ateratzea. Egia da gaur eta bihar emanen ditugula ETB-n joanekoak, hurrengo astean bueltakoak ere bai. Atzo mutilak ez zuten zorte handirik erran, galdu egin zuten Realarenan. Gaur esperantza gehiagorekin aterako da zalea, edo gaur ere beldurtuta joan behar gara partida horretara? Ez detuzte. Azkenean Atletico Madrid ez da PSG, talde oso potentea da, sailkapenea ikusten badegu orgoian, urte oso onak izan ditu, ligak irabazita, jakin behar dugu ere, erregina kopako txapeldunak badirela, iaz lortutako garaipen horri emanez, Real Madrid kanporatu dute, beraz ez da nolanahiko aurkaria, baina Reala orain dela 5 urte eman zigun Granadako ikuskizun hortan, horri heltzen badiogu esango nuke gauza politak egin ditzazketela. Horretaraziko dugu, gaur arratsaldeko 7:00, Naxari Altura eta Larraitz Lukasen ahotsarekin, erretransmisioa eginen dutela eta ikusi izanen dela ETB baten. Aprobetxatuko dugu zurekin bildu garela, Larraitz, pixkat zure Realeko garaiura oroitarazteko, ze errandu eguzkinek ere erreferente izan zarela, gero etorri diren jokalari eta futbolari aunitzentzat, nola oroitzen duzu zure garaiura, kapitan izan zeneneko garaiura? Pues imaginatu, Reala ez zegoen, bakarrik zegoen Euskal Taldeen artean Atletik eta hortikan aurrera 19 jokalarik aukera izan genuen Realeko elastika jantzi eta Inigo eta Garbinek entrenatzaileek aukera eman zidaten besokoa eramateko, sorte handikoa izan nintzen, 8 urtez Realean jokatu, disfrutatuz, eguzkek esaten duen bezala erreferente ez dakit, baina urteek hori diote, beraz oroitzapen izugarria izan zen, sufritu genuen asko, lehenengo taldeako partaideak lehenengo mailara igo eta hor, errealidadea jaso genuen, porrota asko, baina hortikan aurrera oroitzapen izugarriak eta aztuko ez dukun ikuste garaia izango dela. Eta guain nola begiratzen diozu egungo Realeko taldeari? Batzutan begirada polita dia, beste batzutan nahiago nire garaiko autobus orduko elkarrizketa politoiek, tablet, iPad mugikorrik gabe, baina egia da beste garai batzuk direla, profesionalizateak asko suposatzen du, gure garaian eguzkek lana zeukan, jangelan lan egiten zuen, nik ere ikastolan, gero familia izan, eta azkenean bakarrik kortara dedikatzea, egia esan iruditzen zait sekulako aurrera pausua egin dutela emakume hauek. Maialen, Xabier eta Aguzkine, hemen dugula probestuz, Larraitz, ez dakinik zerbait galdetu nahi dute diozuen norbaitek Larraitzzi? Eguzkine, zuko duzu galderarik Larraitzen-zat? Bai, Larra ze emango zenuke oain Realeko neskak dauden lekuen egoteatik berriz? Ona. Lehenengo belauna berriak, harko genituzke baizuk eta bainik. Hori guztiak enduta izango bagenu nire 42 urterekin, ez dakit bueltatuko nintzen, gure garaia oso ona izan zen, oso polita, oso aberatsa, gauza txarrak ere bizi izan genitun, borroka asko emakumezkoen alde egoteagatik, orain badirudi, beste bolada batean daudela. Gauzatanak hartuko bagenitu gure garaikoak eta oraingoak, oraintxe bertan Madrila goraz eta finalerdi hoiek jokatzeko aukera izango genitun. Kontua da gure belaunek ez digutela uzten. Alaxe. Errealidadea da, irakasle eta familia nahikoa dakagula. Bai, zuek beste belaunaldi batekoak zaretelako. Izu, Larraiz, porra bat eskatuko dizugu. Zein da zure gaurko partiduaren porra? Pues porra gaur familiakin hitz egin ondoren erresa, 0-1 irabazi, eta ikusiko dugu Realaren irekitzeko aukera daukaten, bestela zubietara jungo ginateke hor hooligan onak, ez besteak bezalakoak animatzeko eta behintzat jokalari hauek merezi duten hori bultzatzeko, baina 0-1 oaintxe bertan sinatu, emaidatzu, papera eta nahikoa dakagu. Eta Josebari ere galtuko diogu? Bai, Joseba, zein da zure porra? Nik ez dut bertzalakorik erranen, Larraitzek 0-1 balima dio, nik ere 0-1 erranen dut, eta horrekin ja konforme, ezta? Hor utziko dugu. Zuek egin duzu porra, Maialen, Xabier eta Eguzkine? Nik egia esan, Larraitzek esan du itzegin ondoren eta aztertu ondoren erresa zela, orduan nik ere 0-1 esango dut. Bai, nik esango dut 0-0, begira. Bai? Hola, 0-0. triste? Bueno, triste edo esain, triste. Empatea ez da triste, Eguzkine, zuzer diozu?
Nik uste gol bat baino gehiago ongoiela, eta nik uste Naxarik esan dula bibi, ni behakin nau. Bibi, Bai. Bai. Alde derra dago, Partidu 0-0 goltsua izango da. Bai. Bueno, Bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Ea ze gertatzen den. Hori bihar jakingo dugu. Beno, Larraiz, Lukas eta Joso, Lagarai, eskerrik asko, benetan oso polita izan da zuekin hitz egitea. Ondo segi eta biba reala. Eskerrik asko zuei, gero arte. Aio, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eguzkina aipatu dugu dagoeneko internatzailea zarela, lagun honaken une honetan. Nola ikusten duzu arrobia? Ze gora iristeko behetik landu behar da. Bai, potente dator. Bai, zendu, nik Orezko regional mailan nabil, azkenin edade guztietako jendie dauket, 14 urtetatik hasita eta 9 urte dauzken eskakin nabil, eta bueno, guk esan laikeu lagunonak etiken iruneska realin momentu honetan haidiela jokatzen. Así que, bai, lagunonak esan laike arrobi importanti dela. Hori esan behar nizun, hor Urola aldeko kasta presente dago realean ez orain bakarrik, lehen ere, bai, ez da? Bai. Baina esketan eta, bueno, mutiletan ere, bai, ez da? Bai. Realien eondienak, baina hainbeste taldietan jokatzen nahi dien mutilek badaude, eta momentu honetan realien dauden hiru emakumieke, ondo representatze gure herria. Eta beste gauza bat, ez da, Larraitzek aipatu eta zuk ere pixka bat aipatu duzu, badirudi askotan gizonezkoen mailara iritsi behar duela emakumezkoen kirolak, baina Larraitzek ongi esan duen bezala, emakumezkoen kiroletik ere asko du ikasteko gizonezkoen kirolak, ez da? Asko. Ni naiz nire iritzila da bintzet gizonezkoen maila ez deula iritsi behar, gizonezkoen maila desorbitau edalako. Eta nik uste emakumezkoek behin baino gehiotan esan deun bezala duintasun bat berdeu eta egite deun lan hori benetan balorautako izan. Eguzkine Peña, eskerrik asko benetan gure gana etortzeagatik, orain entrenamendua duzu, beraz, joaten utziko izugu, ongi tapatu belarriak, ez dakitezko ze gertatzen. Ez dakit nik lortuko duzune. Nik uste baiet. Guk ez diogu esango, Xabi. Ez dakit nire. Guk ez diogu esango. Bueno, hori da. Eta gozatu gero partidarekin. Eskerrik asko zuei, inbitatzeatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.